Gipuzkoako eiturriko uraren kalitatea balioan jarri asmoz, martxan jarri dute etxeko ura ekimena. Kutsa eko gunea, ura agentzia, txingudiko zerbitzuak eta ainarbek bultzaturiko ekimenaren naia, ura kontsumitzeko oitura jasangarriakoak ahalbidetzea da. Bueno, ba, kutsa eko guneak eta ura agentziak sustatutako kanpaina honen helburu nagusia da, e, ostalaritzan, jatetxeetan, iturriko uraren kontsumoa sustatzea. E, horretarako, ba, kanpainaren euskarri nagusia e, pitxarra batzu banatzea izango da, e, gipuzkako bueno, txingudi eta batez ere, bertako e, jatetxetan, eta nolabait errestea, jendea, bazkaltza, faltza di joanean jatetxe batea, ba, maian aurkitu ezan urpitzar bat, E, eskatu beharra izan gabe. Ez? Benetan, produktu ekologiko bada, jasangarri bat, eta kalitate gorena daukan produktu bada. Eta kanpainoanen helburua ere bada, e, ezagarri guzti balioan jartzea. Ez? Orduan, errestu egiten egin nahi diegu, ostalariei pausu hau ematea, horretarako oparitu dingo zaie e, eskatzi dituzten pitxarrak, gure helburua mila jatetxe kanpainarekin bat egitea da. Ostalaritzan ez aurrera begira, familien artean etxeko uraren aldeko egitasmoa gauzatuko du ekoguneak.